Karina naiz. Eta nigone. Eta bengoetxe institutuko bakara. Galdako. Ahora ingo dugun liburuaren titulua zertan ametesuna da, Bien agur meabe idatzita. Eta Concheta Provenza egin zituen marrazki. Liburu hau bitan banatuta dago, zati bat neskaren aldetik kontatuta eta bestea mutilaren aldetik. Neskaren aldea. Eta 8 kapitulu dauka alde bakoitza, eta bakoitzaren mutilaren olerki bat dago. Liburu honetako pertsonaiak dira Berezi eta Mr. X. Eta biak maite minutat daudelka. Eta kontatzen dute historio berdina, bi ikuspuntu desberdinetik, neskaren ikuspuntua eta mutilaren ikuspuntua. Niri liburua ez gustatu, ez derako ia ezer pasatzen, eta oso txapa egiten da azkenean. Baina alde hona niretzat da bien ikuspuntuetatik kontatuta dagoela, eta azkenean kapituluak elaborak esaten direla. Bai, nire gustatu zait ideia. Hori de bi ikuspuntutatik ikusta dago, mutilaren ikuspuntua eta nesken ikuspuntua, hori asko gustatu zait. Baina uste dut zartu atera dela, zeren eta ez da ezer ez gertatzen. Ideia hona da baina ez nahi duta. Ondo irakurtzen da laburra. Da laburra eta gainera ikusi nola diren kapitulak. Ez dira oso luzeak. Eta liburu erdiak dira olerkiak eta marrazkiak eta orduan eskolarako irakurri bat behar baduzu, ona da. Hau izan da guztia, espero dugu bideo gustoka izatea eta lagunak ere. Agur! ¡Paso enamorado!